Jainkoaren bake eta poza zurekin, senide maitea. Kristau herriaren atseden eta ospakizun egunean gauden ezkero, zoriona dagokigu. Naiz sano nola gaixo, etxetik ezin ateraz edo eta lan ezberdinen zamapean jardun. Jesusek askatu gaitu, eta pena merezi du gure buruari galdetzea ea horrela den, benetan jaunaren bizibide berriak gure bihotza gainezka maitasunean mantentzen ote gaituen. Zeren gure ibilbidean, elizkoi edo fededun izateak ez digu automatikoki jarrera egokietara eramaten. Katolikook egunero aztertu beharra daukagu, gure bizia Jesukristorengan txertatuz dagoelako sendotu eta garatzen den edo eta nola nahiko zeharbidetan galtzen ote den. Urrun joan gabe, gaurko igandeko itun zaharreko irteera edo Exodo liburuko pasadizoak modu gordinean adierazten du zein azkar ahaztu zuten judutarrek jainkoak beraiekin gauzatutako askatze lan itzela. Moises begi bistatik galdu bezain azkar, urrezko zekor baten irudia behar izan dute, beraien jainkoa nolabait irudikatzeko. Jainko bat behar dute eskura, eroso eramana izateko, naiz arriskutsua, enigmatikoa edo ezezaguna suertatu. Ni zurekin nago esan zien jainkoa ez zaie gehiago interesatzen. Aitaren irudia molsuak ez die jada zirrara eragiten. Jainko tinko eta erabilkorra eskatu diote Aaroni. Eta azken finean, gaurko parabolako seme gazteak ere, aitari bere ondarea bat-batean eman diezaiola eskatzen dio. Ez batak ez besteak ez dute hausnartu, ez dute bereganatu bizitakoa, jasotakoa. Eta egungo kristauok nor gera? Ikusitakoaren edo gertatukoaren testigu, baina zein gertakizun? Munduak jakin behar luke zer gertatu den, zer gertatzen ari den, zer gerta daitekeen aldi oro, baldin eta gu fidatzen bagera guzti horretaz. Zeren testigu gara kristauok eta komeni zaigu galdetzea norentzako garen testigu. Eta ez hori bakarrik, arestian genion bezala zein jainkoaren testigu. Hildakoak pizten dituen jaunaren testigu. Hauxe dugu senideok itun berriko bihotza, muina. Apostoluek hori adierazi digute modu irmoan, beraien biziak martiritzaraino eramanaz. Jainkoak Jesus piztu dugu haien aitormena. Eta 2000 urte igaro ondoren, bigarren eskuko testigua gara gu ere. Aintzinako euskal dantzatan bezala aurre eskua zuen dantzariak, bere atzetik kate luzea sortzen zuelarik. Eta egungo dantzariok alde batetik aurrekoaren dantza errepikatzen saiatzen gara. Eta bestalde, geurok guri gertatutakoaz behar dugu lekuko izan. Evangelioaren edukiera hauxe litzateke. Jesus piztu duen jainko hori ezagutzea. Bai, aita jainkoak Jesus bere seme kutxuna piztu du, espiritu sainduaren bitartez. Eta gu guztiok maite gaituen jainkoa piztu denez, egunez egun pizten gaitu, eta betirako piztuko gaitu. Munduak mezu hau jaso beharra dauka. Ezin bestelakoa zaio itxaropen sendo eta argi bat izatea. Zer gure artean, Jesusen mezua itzaltzen den heinean, mundua tristeago, amurratuago, arriskutsuago, auskorrago da, eta beldurrak goraka egiten du. Fededunok, galdera hau egitea ona da. Nik noren alde jarduten naiz, egunez egun.
Piztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik biztuko direnen aintzindari, dio Paulok, Korintoko kristau elkarteari. Hildakoen aintzindaria, pizteko zorian jada gaudenon aintzindari bilakatua. Jesus, bizirik badago, guk bere izenean egiten dugun guztiak bere bermea eta zigilua duelarik. Beraz, aro berri bat hasi zen, eta hasten da munduan Jesusen piztuerarekin. Iraultza erradikala, mundu berri bat sortzeko gai dena, bide berri bat, edonon eta noiz nahi sortzen duelako azken aroa. Kristauok orain bizi gara, ez iraganean, ez etorkizunean, sortze berriaren zain hementxe gaude. Ieslari bilakatu gabe, lanean, jardunean, denbora berri horren seinale izan nahi dugularik. Jaunak babestuak, kontsolatuak eta adoretuak borrokari eusten diogu, etengabe, etsigabe, edozein bizitza apur aprobetxatuz, integratuz erreinuko dinamikan. Piztuera ez da orduan dogma soil bat, erabat lotua dago gure eguneroko jarduerarekin, gure lana jainkoaren lanaren itzal eta isla delako. Sortze berri bat gara, jainkoak mundua nola eraldatuko denaren aintzindaria gu ere, bizitzako dantzan aurre eskua izanez. Eliza ez da, iragandako nostalgian bizi, datorren Jerusalem hiri ederraren izpixume bat izatearen konfiantzan oinarritzen da. Mundua birsortzen duen dinamikaren sustatzaile gara gu, besterik ez. Zeruko abertzaleak, senidetasun unibertsalaren ameslariak. Erabateko itxaropena dugu, giza desio eder guztiak jainkoak gauzatuko dituela, edo gauzatzen ari dela pizten gaituen einean. Senide, zertan igaro gure denbora, betiereko fruitua emango duen uztarako ezpada? Igande honetako evangelioa duzu Jesusen erantzun betea. Igande on izan.